gaur ratzaldian saio nahiko luzea izan da, baina gauzak adierazi dituzte inputatuek, eta urtez urte adierazi dute nola izan zen egunkariaren garapena, batez ere denek azpimarratu dute nola hasieratik egitasmo independiente, profesional eta anitza nahi zuten, eta nahiko ongi adierazi ahal izan dute euren asmo hori. Nola ez zuten inoren esku sartzerik nahi, eta nola oso baldintza ekonomiko txikietan lan egin behar izan zuten, eta betidanik argi izan zuten gizartearen aniztasuna bildu behar zutela euskararen alde, eurek euskararen aldeko lana egiten zutela, eta diru laguntzak behar zituztela erakundeetatik. Bestalde oso hunkigarria izan da, inputatu bakoitzak kontatu duen atxiloketa ondorengo ordu eta egunetan jaso zuten tratu bortitza, hortan ere xehete dute kontakizun bat, aretoako partaidean nahiko ikusten ziren unkituta isiltasun, errespetuzko isiltasun handia sentitu da, nola 7 urte geroago esan duten zer gertatu zatzaien ordu latzaietan, eta horrela bukatu da gaurko saioa, eta nik uste dut inputatuek adierazi ahal izan dute esan nahi zutena, batez ere euren ibilbidea zein izan den, eta zein zen euren ekintza kazetaritzan lan egitea. Baina,